Kasu honetan daukagu ekuazio linealen sistema bat. Dira linealak X eta Y solte agertzen direlako bidatzen zenbaki batzukin, baina ez inoiz ez berbi, ez berarekin X bideri bidertzen, edo ez X edo Y zatitzen, edo erro baten barruan, bale? Bueno, sistemak horrakoak direnean, ezagutzen ditugun metodoak dira. Ordezkapen metodoa, laburketa metodoa, edo bardinketa metodoa. Vale? Eta hirurak aldira aplikatu. Normalean, horrako sistema bat aztertzen dugunean, jakiteko zelan ebatzi, egiten dugun lehenengo gauza da idatzi, ez ezagunak eskerraldian, eta ez ezagunik barik dagoen zenbakia, bardintzaren bestaldia. Eta hori ingo dugu, bale? 5x, bederatzi, minuratzi biztar, gehi bederatzi, berdin, 20 ken 3. Lehenengo ekuazioa. Eta bigarren ekuazioan, X eta Iak agertzen dira bietan. Elkartzerakoan ziuazki, batuketak egiterakoan, geratuko da, adibidez. 2x ken 5x ken 3i gehi i berdin 0. Handik hiltzak kasunetan harinaz egiten eskumaldean, eskerraldean ere alda egin, eta ez dago barrazorik, bitariko baten. Hemen, batzen ditugu, batu aldirenak. Xak euren artean eta Iak euren artean. Eta daukagu. 5x gehi bederatzi berdin 17, eta hemen minus 3x ken 2i berdin 0. Vale? Bueno, sistema honetan, sistematan, principios, ekuazio linealen sistematan, hiru metodoen artean aukeratu behar dugu bat. Vale? Laburketa metodo adibidez, edo ordezketa, laburketa metodoa, kasu honetan, pizkat komplikatuagoa dalako, ordezkepen metodoa zer da? Ordezkepen metodoa da, ez ezagunen bat askatzea bitariko batean, eta gero bestean ordeztea. Bardinketa metodoa, iaia, da, baina bakarri da, ekuazio bietan askatzea ez ezagun bardina, eta emaitzak bardintzea. Eta laburketa metodoa da, modifikatzea ekuazio biak, lortzeko kantitate bardinaz agertzea bidatuta X edo Y bietan, sinuz kontrakoak izan da, eta batuketak egiterakoan, desagertzea edo X edo Y. Kasuetan laburketa metodo erabiliko. Nahi baduzu beste metodo bateaz, gero bidaliko txut, edo bidaliko zazu mensaje bat eta bidaliko txut. Kasu honetan, X-ak desagertarazteko, egin dugu. Goiko ekuazioa bidertu bideridu, eta beko ekuazioa bidertu bider bost. Holaniko giko nuke goian 15x eta bian minus 15x. Vale? Bidertu dugu ekuazio osoa bideridu, geratzen da. 15x gehi behatzi bideridu 27 berdin 17 bideridu da 51. Eta bekoa bider minus bider bost parekatuko minus 15x ken 10i berdin 0. Eta orain, batzen duguz biak. X-a desagertzen dira, 17 ken 10i, digo, 27 ken 10i, 17 berdin 51. Orduan, geratzen zaigu bakarrik iaz ekuazio bat, I izango da 51 zati 17, hau da, zenbaten boten hau, 3. Vale. I 3 bada, X-a kalkulatu behar dugu. Eta galdera da, nun ordeztu? Edozein ekuaziotan aldu da ordeztu. Bai hemen, bai hemen, bai hemen, bai hemen, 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 vale? Zein aukeratuko dugu? Principios errezen izaten duguna. Vale? Nik izango neban, hemen honetan. Minus 3x ken bi bider i denez, berdin 0 da. Beraz, minus 3x ken 6 berdin 0 bada, minus 3x bestaldera pasatzen badu,
minus 6 berdin iru x geratzen da, beraz, x berdin minus bi. Vale? Beraz, orain, soluzioa, zein da? X berdin minus bi, y berdin iru. Gogoratu, sistemetan soluzioak direla bikoteak. Bikote bat da soluzio bat. Vale? Bueno, honek iraklaratzen zaren.